Lehen hezkuntzako ikasleen ehuneko ia 6 tratu txarrak jaso dituzte. Eta 8 biktimatik batek ez dio inori ezer ere esaten. Hezkuntza sailak bullyingari buruz egin duen ikerketa bateko datuak dira horiek. Sailak berak onartu du kopuruak handiak direla. Horregatik gizarteari adi egoteko eta gaiari arreta emateko eskatu dira. Hezkuntza sailak eginiko ikerketaren arabera, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako ikasleen ehuneko ia 6 tratu txarren bat jaso dute inkesta egin baino astebete lehenago. 6. mailako ikasleak dira eraso gehien jasotzen dutenak. Gehienetan tratu txar psikikoak izaten dira gainera. 6. mailatik aurrera ordea, bullying indizearen joera jaisten hasten da. Jolastokietan egiten dira erasoak eta gehienetan gelako mutil batzuek egiten dituzte, inkestaren arabera. Biktimei nori kontatzen dioten galdetzerakoan, ehuneko 60 esan dute etxean kontatzen dutela. Ehuneko ia 57 berriz lagunei esaten diete. Lagunak eta gurasoak izaten dira ere erasoen aurrean esku hartzen dutenak. Ehuneko 58 diote lagunak direla zerbait egiten dutenak. Ehuneko 34,5 berriz gurasoak. Baina gertatzen ari zaiena isilean gordetzen dutenak ere badaude. Biktimen ehuneko 14 ez diote inorri ezer esaten. Gure umeak eta gazteak bakarri daude, edo beste batetara esan da, ez dute komunikatzen, eta gizartea askotan ez da enteratzen. Familiak ez du jakiten, eskolak ez du jakiten, eta gizarteak ez du jakiten. Beraz, egin behar duguna da, gaien honen inguruan sensibilizatu, begiak ireki. Sailburuak adierazi du eskoletan jada protokolo bati jarraitzen diotela bullying kasuen aurrean nola jokatu jakiteko.